Korrikan kilometro guztiak dira garrantzitsu eta berezi, hala ere batzuk bereziagoak izan badira, eta halaxe da lehenengo kilometroa bera ere. Lehenengo kilometroa Trebiñuko Gutxisolo elkarteak egingo du Pilutxi Ansotegiren eskuetan. Eta Pilutxi bera etorriko zaigu bere hitzak botatzera. Etorri Pilutxi. Euskal Herrian gaudelako eta euskara maite dugulako. Gora Trebilla euskalduna! Gora Korrika! Heldu da momentua, Korrika amazazpi astera doa. Edurne Bruart, Korrika arduradunak, milaka kilometro egingo dituen mezua sartuko du lekuko barruan. Mezu horren edukia Donostian ezagutuko dugu apirilaren 17an. Hantxe ikusiko dugu elkar. Zintitapa Euskal Herrio, Korrika amazazpi